19. Atortxurroka, preso eta ieslarien eskubideen aldeko jaialdirik handiena. 12 talde igoko dira gaurkoan oholtzara eta milaka pertsona batuko dira hemen Atarrabian elkartasuna eta jaia uztartuz. Ator neska mutiletxera, gaztainak simela jatera, gabon gaua ostrute. Beneko urte da Atortxuan lanean zaudena? Zabia laugarrena. Eta zer moduz dago antolakuntza, giroa, nola pasatzen duzu hemen lanean? Ba ongi, lanean baino gustora. Giroa beti bezala politxa, bai lanean gauden pertsona artean eta bai gero kanpoan baitxare. Aber, antolakuntza aldetik aneia san, mundiala da, ikusita ze lanketa behar du nauden antolatzera eta oso songi antolatu adola dena. Increíble, profesional, benetan. Ni gogoratzen naz lehenengo eta bigarren Atortxurroken eta, bueno, hau pasada bat da, Bai, batzuek egiten dute kriston lana eta besteok egiten dugu pixka bat, baina... Atortxua? Ez. Zer bat urte dara matzazueia? Hau da nire bigarren urtea. Nire. Hau da hirugarrena. Lehena, bai. Llevo unos cuatro ya, sí. Me acuerdo de cuando se hacía en Berriozar hace... en el Jurásico y sí, ahora mismo la organización es estupenda, hay un ambientazo tremendo. Eta zein da gaurko duzuen plana? Ongi pasatzea batez ere. Y hasta que el cuerpo aguante, ¿no? Badakizu zergatik antolatzen den, no? Zertan horregatik, ba, dirua lortu behar dugulako, aurrera pauso bat emateko, egoera aldatu behar delako, eta horretarako gaudelako, Por tradición, si podemos, venimos, disfrutamos del ambiente, disfrutamos de la gente que hay tan bella, pero si no podemos venir, pues chica, por lo menos colaborar con nuestra humilde aportación, ¿no? Por una cosa tan bonita y tan especial.